Hanek ezagutzen zaitu misterio aspalditik kalean zintuen galdu portada hogeita bi Bitillo baten kearekin desagertu egin zinen zutaz ari gera ordutik ta arrastorik ez lan eziletaz psikofarmakuz bete gaitu bizitza honek desagertzean besten begitan mozorrotu da bakartaren zenbat jende labilotiko zenten horrenaren ze buskainatel batez iragartzen nere bilako zaitez argazki bat utxala irudikatzen Hanek ezagutzen